osa on berehala New Yorkera goaz, kontu kontari aritzeko Kirmen Uriberekin, baina maiaren bueltan jesarri direnez, Jason Osoro Arratsaldeon. Zelan zauz? Oso ondo. Eta Iraitzaguirre Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon esan. Gure neskari be bai. Kontu interesgarrirekin gatozen, Arkitektura eta generari buruz hariko da Jasone, eta mito batetik abiatuta egingo dugu bidaia ederra. New Yorkera ere joango gara. New Yorkera ere, bai. Vale. Agertzen da New York beti hortxe, ez da, zeharka. Ondo, banizu baino harina nuen. Kirmen Uribe Arratsaldeon. Arratsaldeon, ze modu? Ai, ze plazer zu ikusti beti, Kirmen, zelan zauz? Ba, ondo. Hemen guraldi ona eta gustora gauz. Bai, gainera ilusionatuta nago, ja liburuarekin buelta egiteko Euskal Herrira ura orkestera, eta Durango, eta gero Gabonak, eta ondo, gustora. Ikusi zintugun Amaia Uriberekin, informatiboetan ikusi zintugun ja liburuaren azala ikusi genuen, tituloa behintzet, hitz egiteko aukera izan genuelako, eta ja liburuen azala, eta informatiboetan ikusten zaitxutin, Amaia eta biok, ez dakizu zein bidi, hartzoten, pelikule bat ematen dau. Bai, gainera oso ondo intzuen Amaiak, Betiko moduen. Bai, kamara berezi batekin egin trabatu zuten, liburutegiaren handitasun hori, azaldu nahian, da oso ondo intzuten. Amaiak lan hona egiten du, bai. Izurden aurreko bizitza, eta egun gitxi falta dira, Durangon izango da aurkezpena, Kirmen? Bai, aurkezpenak izango dira, hilaren batean aurkeztuko dugu prentsarentzat, Donostiako liburutegian, beti bezala, eta gero ja Durangon aurkeztuko da, eta nian egon naiz 4 egunez. Larun bat, igande, astelen, aste arte, pandemiak uzten badigu, baina bai, asmoa bintzatan egotea da. Eta gero, beste pare bat aurkezpen edo 3 aurkezpen egingo ditugu, eta, bat, Donostian egingo dugu oso polita, hango Antzokizarrean, Itziarrituñorekin, eta gauza polita, baina hori aurrera hoitzen dugu. Hau aurrera hoitzen dugu, liburu bet kaleratzien, Jason Osoro daukat albuen, zer sentitu behar dauen idazle batek, ez da? Horren beste lan dau hor, eta horren beste buelta, aldatzasemon historia bati, azkanin amaitzen danien, amaierako puntu hori, zezen txastino izan behar dan, Gu desiatzen gaudelako bestalde horretan hartzi, baina ja soltatzeko, umi soltateko momentu da. Bai, eta badakizu, Italiako idazle batek, Carlo Emilio Gadak esaten zuen berak etzuela liburua bukatzen, utzi eten zuela. Eta nik uste pizkat horrela dala, umeekin bezala da, utzi egin behar duzu. Beste buelta bat emateko, nor izango zinen, edo gogoa izaten duzu, baina ja izaten duzu, nahikoa da, fuera. Nahikoa da, irakurri duzu, editoriak irakurri du, lagunek gertukoek irakurri dute, listo, ezta? Eta 4 urteko lana da, liburu hau, eta, Jasonek ondo daki, zer da nago, hainbat urte goten zara hor, proiektu batekin, eta bukatzen duzunean, emozio handia izaten da, oso. Bai, badu hor, aitatasunarekin badu zer ikusinik, lan handia da, energia asko sartzen duzu liburu batean, eta gero sekula ez dakizu zer gertatuko da, sekula ez dakizu, gustatuko den, ez den. Eta, norberak beti onena jartzen du, liburu bakoitzean, nahi duzu gauza desberdina egin, gauza kalitatezkoa egin, zure onena eman, eta, hau izan da kasua, eta, aber, oin zezaten duten irakurleek, ni oso eratu naiz. Zegogo, Kirmen, irakurtzeko zeugaz egoteko eta liburuari buruz berba egiteko. New Yorken segiro, esaten gabiltzerako Durangoko azoka ustez, izango dugu aukera bertan egoteko eta presentziala izango da, muga jende kopurua agian mugatu beharko da, pentsatzen dabiltzaz lan egin, onlinekoa, baina bertan egoteko aukera ere eskaini ez hori. Zelan zabiltzia zuek, besteak beste, pandemia eta gero, herrialdea berrera ikitzeko hor sekulako planak zeudelako, ustez presidenteak badauka argi berdea horretarako guztirako, alkate barria be badaukazu, New Yorken? Bai, New York aurrera doa eta gainera pauso handiak emanez, jendea ikusten da kalean, turista asko ikusten da, ari dira zuaitz hori Rockefellerreko
zuhaitz hori jartzen, da jende argazkiak ateratzen, da, bueno, jende asko, atzo justu egon nintzen Bosgarren Avenidan, Lara Izagirre dabil hemen, bere Nora filma Aize ondo. aurkezten, bai, oso polita da pelikula hori. Eta ikusi genuen, eta berarekin egon nintzen, hor liburutegien bartan, da gero joan ginen Bosgarren Avenidatik, eta beteta dago, ja jende asko ikusten da. Hemen, bueno, edo zertarako eskatzen dizute pasaportea. Tabernetara sartzeko, antzokitara joateko, zinera joateko, hori normala da. Eta orain hasi dira umeak bakunatzen ere, bai. Umeai txertoak ematen hasi dira, pasaden astean, eta bitxia da, $200 ematen dizkizute txertoagatik. Horietatik 100 aukeratu behar duzu zuk nori eman, hori oso gauza polita da, zuk edo umeak nori eman, izan behar du gobernuz kanpoko erakunde bat, izan daiteke ospitale bat, edo eskola bat, edo erakunde bat, naturaren alde dabilen erakunde bat, adibidez. Eta beste 100, etxegerako dira. Baina, bueno, hor umeekin hor izan genuen tirabiraz, esatezuten, hau da, olentzero aurreratu da. Ume bakoitzeko 200. Dirua gureza da. Ume bakoitzeko kirmen, ume bakoitzeko 200, eta 100 eta 100 banatu behar? Ume bakoitzeko 200. Ume bakoitzeko 200, fase osorako, ez txerto bakoitzerako, fase osorako. Lehenengoarekin ematen dizute, aukeratu behar duzu 100 hori eman, eta beste 100, zuretzat. Umearentzat, edo umeak gero gastatzeko, edo unibertsitaterako gordetzeko, edo ondarrun gastatzeko. Eta zuek, kotileu zuen umiek, ze aukeratu dute? Eskola publikoak. Ondo. Eskola publikoak aukeratu dituzte, bai. Eta hori, orduan, hau, hori, bakunazio prozesu aurrera doa, eskatu egiten dute, hori, Lararen pelikula ikusteko, aurkeztu behar zenuen pasaporteko bidori. Eta horrela, aurrera, bai, eta, bueno, Bidenek gorabera handiak izan ditu orain, hor, nahiko asko jeitsi da, balorazio popularrean, eta, bueno, ezin atera eta ibili da azken bilege hauek, baina, bueno, ja, azpiegeturana onartu dute, eta hori eskertzen da, zelan asko sortuko dira hor, eta gero gaur bertan pasa dute klimaren eta laguntza sozialen bigarren aurrekontu bat, 2 trilioi ez dute hauek, baina da bilioi gurezat. Eta hori jauzi handia izango da, baina hemen beti bezala senatua ez da Espainiakoaren antzekoa, hola pixkat, bueno, dekoratiboa. Hemen senatuak asko agintzen du, eta senatua pasatu behar du aurrekontu honek. Eta senatua pasatzeko okerrena da bere alderdiko jendea. Azken aldian, bai? Bere alderdian ditu, atea zaizkio hor bi pertsona, esaten, bueno, ez dakigu, eta hori, bi moderatu dira, Manchin eta Sinoma, ditzen direnak, eta ez dute pasatu nahi. Bueno, orain bi horiek konbentzitu behar. Behintzat esan dako, ez da, krisi mundial batean gaude, batetik gatoz, eta ematen du orainguen inbertsioa izango dela, agintari asko kartu duten irtenbidea, 2008koarekin alderatuta, izan zanien ez austeritate hori, eta ezin da gastatu, oso txarto pasazuelako jende askok be bai, eta esan dakue, danon dirue, inbertitu aurrera ataratzen eta aldan moduen, eta estatu batuak bide horretan bideratuta, eta beti esaten duguna, azkanin izpilua da, eta eragina dauka honek danak mundu osuen. New Yorkeko alkate barria zer, gustatzen zaizu? Bueno, ikusi beharko da, hau da Eric Adams, hau da demokrata, egia esan friki bat aurkeztu zuten besteek, konservadoreek, oso Trump-zale friki bat. Eta, bueno, honek irabazi zuen, ez? Hau da, demokraten artean moderatua, ez da hain ezkerrekoa, baina, bueno, afroamerikarra da, eta afroamerikarren babesa dauka, afroamerikar langileen babesa dauka, eta baita beste gutxiengo batzuena ere. Orduan, bueno, ikusi behar da, hau polizia izan zen,
eta bueno, ez dakit, ez? Horrek niri pixkat... Bueno, berak dio alde bietan egon dela. Claro, New Yorken baltza izan da poliziaren jasarpen hori, baina gero bera polizia izan zen justizia hori egiteko tardun alde biak dituela. Bai, poliziaren indarkeria jasan izan zuen gaztea izan zenean, eta gero polizia izan zen. Bueno, ikusiko dugu. Egia esan... Claro, mundu aldatzeko Kirmen, gu oso nobenteruek arana galdetuko txut. Mundu aldatzeko sisteman sartu eta eragin edo kanpotik eragin. Claro, zenbat ordu pasatu duen horri buruz ez da. Hori da. Zenbat garagardo horren inguruan. Ba, hau da, bigarrena, sisteman sartu, eragin. Eta, bueno, ikusi behar da, tipo serio ematen du, Bueno, ikusiko dugu. Plan, badu plan bat, bueno, ideia baditu, ikusiko dugu zer egiten duen. Nik, bueno, aukera bat eman nahi diote Adamsi. Eta... Tipo langilea dela, serioa dela, eta bueno, behintzat gauzak lasaitu nahi dituela, bueno, pizka bat iria zabaldu kanpora, jendea etor dadila, ekonomia bultzatu, segurtasuna ere esaten du, bueno, jendeari hemen, jendeak garrantzi handi ematen dio, segurtasunari eta horregon dira tiroketak, eta bueno, gauza hauek... Bai, eta zurrunbilu handi egon da... Kirmen zurrunbilu handi egon da Black Lives Matter mugimenduarekin bai, eta ikaragarria izan da, eta oso tristea izan da ikusteko eta bai, eta iruditzen zait agintariak, eta ikusgarritasun hori, eta azkenien egotea, betiko eredua ez dana, beti ona izan aldala. Bai, lasaitu egiten du. Orduan, bueno, ikusiko dugu. 4 urte ditu, aurreko alkatea nahiko goraberatxo izan da, Bill de Blasio, ez da izan, bueno, ez nahiko horbela, esango genuko euskeraz, ez? Horin alde batera jote zuen, gero beste batera. Eta, bueno, honek ematen du, gauzak argiago dituela, gizon honek. Ikusiko dugu. Eta denpori zelan pasaten dan, Urtarrilean beteko die 5 urte David Bowie hil zenetik, eta besteak beste People aldizkarian Imanek bere emazteak hitz egin du, elkarrizketa luze bat bai, eta, klaro, Kirmen, urtetezu etxetik, erostezu People kioskuen, kafi hartu eramateko eta irakurtzen zu, klaro. Bueno, David Bowie da nire, asko gustatzen zait, beti, gaztetatik, ni txikiena naiz etxean, orduan, anai arrebek, nagusiagoek, jartzen zuten Bowie, ja hasieratik Ziggy Stardust eta hori dana, eta txikitatik entzun dut etxean. Orduan beti izan naiz oso zalea, oso tipo librea iruditu zait, beti, oso kreatiboa, librea, bere bidea induena, inolako presioi eta kasurik egin gabe, oso librea izan da. Eta hori, eta orain jakin dugu, pixka bat nola bizi ziren hemen, New Yorken hor Sohon bizi zirela, atiko batean, eta tipoak oso bizitza normala egiten zuela txapel bat jantzi, eta umea eramaten zuela eskolara, eta kafe hartzen zuela, eta New Yorke badu hori, ez da... Hemen ez dago paparazzi asko, oso libre bizi zaitezke. Eta gero, zuten hor txabola bat Catskill deitzen den herritxo batean, Hudson ibaian gora eginda, eta han egoten zirela, hor basoan sartuta. Catskill da herritxo bat, hor trenak egiten du gorutz, ibaianaren ertzean, goruz Hudsonen, eta iristen zara herri batera Catskill, ibaia handitu egiten da hor, eta hortxe dago, Oz magoaren, bakizu liburua, bidetxo hori. Hortxe dago, herri hortan dago. Ze da bide bat,
holandesek eraiki zutena, ez? Adokinak, eta gustoko zituzten adokin horiak. Hori koloreko bideak egitea. Eta hortik sortu zen aztiaren edo magoaren kontakizun hori. David Bowie eta Iman eta haien alaba eta horrase joten ziren asteburutan, edo lasai hau gotera, baina bera hemen New York oso zalea zen eta kalean ibiltzen zela lasai. Lasai, txapeltxo bat jantzi eta hori, kafe batekin. New Yorketik zehar. Segurazki beharrezkoa dana bai. Dinot, edozein gizakirentzat eta esan dakue, David Bowie-rentzat bai. Entzun, emoten dago ipuin bat kontatzen zabiltzela beti. Hemen, hori ikusteko moduko osteko magu bebitu, hori bai urtietara ulertu dugu. Zer zan, zer izan ziteken. Kirmen Uribe, zederra da beti zurekin bat egitea, bidaia ona egin etxera bueltan gabonak pasatzeko, eta aurretik azokan egongo gara batera, eta esan plaster bat eta lujo bat izango da, betiko moduen Kirmen zugaz egotie. Muxo handi bat. Ilaski, muxo handi bat eta hori, desiatzen haula joateko. Gero arte Kirmen, mosotxuet. Gero arte, bortxe, New Yorken Kirmen Uribe idazlea eta beste azokarako liburuarekin dator Jasone Osoro. Zizen txastio Kirmen Uribe dagoelako, ja laurten Nueva Yorken idazten eta... Hori lujo bada, aukera eukitzia hola kanpora jun eta... lujo bat. New Yorkeko liburutegian gogoratuko dute, gure ikusentzuliek beka bategaz liburutegian, baina idazteko beka batekin, eta proiektua liburua idazti ezalako, eta euskarazko, prentxan eta gertu zen, horregaitxik lehenengo aldia ezalako, euskarazko proiektua saritzen zen eta bar, eta orain ja unibertsitatien lanien bai, eta, ederra berak esaten du, klaro, iritana ikusi arte, urtiek berez pasa, bat, bi, hiru. Hitz egingo dugu, arkitekturari buruz Jasonerekin, iraitz bestelako kontu bat. Azaroaren 25. Laizterre izango dugu, kanpainak eta hasi dira, abiatzen, bestak beste, emakumeen kontra egiten den indarkeria, gaitzesteko eguna izango delako nazioartean, claro, zer da emakumeen kontrako indarkeria, ez da? Hori da, indarkeria matxista edo ez, askotan hainbeste izan jarri dizkiogu, azkenean hainbeste milaka urtetan dago justifikatzen doa eta hainbeste erralatu egiten dira bere horretan normaltasun hori ez ikusteko, azkena hamarkadatan bintzat eguna jarri dugu, esplizitatu egin dugu eta kaleak hartzen ari gara, eta ez da gutxi ez, egia da azkenen urteotan pixka kontzientzia feministan ere sakondu dela, eta batez ere, aurrakoan Itziar Zigar irakurtzen nion, Gloria Steinemen esaldi bat, abia puntu hartuta, patriarkatua gero eta ahulagoa dela dagoeneko ez delako ikustezina ez. Eta horrekoan hitz egiten genuen, batzuentzat ez dela ikustezina eta beste batzuentzat ikustezin izaten jarraitzen duela, normalean erdigunean dagoenak ez dituelako indarkeria hauek ikusten, ez da? Kanpainak aurkeztu dira, autonomia erkidegoan Nafarroan aurkeztu dira, atentzio eman dit eta gainera, ematen du horrelako txikara bat, bestak beste emakunterena, adineko emakumei zuzenduta egongo dalako, etxien, ez da? Aguantatzen, zain, afari bat egiteko, garbitzeko, beti azkena oheratzen, hori, askotan, eskerrik asko barik, edo beste gauza okerrago baten truke, eta bar. Bai, hor dago kontua gainera ez, emakumeen kontrako indarkeria, edo indarkeria matxista, nire esan gehiago gustatzen zaize, zabaldu egiten du, ez? Azkenean da, sexismoaren gainean, eta emakumeen kontra egiten den diskriminazio hori, bizitzako fase desberdinetan. Azkenean indarkeria matxistak oso aurpegi desberdinak ditu edo lan munduan ematen denean, etxean ematen denean, adinekoak, aurrak, gazteak, oso forma ezberdinak ditu, eta hitz baten barruan kolokatzen ari gara oso fenomeno ezberdinak direnak, baina azkenean kasu egiten diotenak, hori patriarkatuaren, maskulinitatearen instituzionalizazioa eta emakumeen papela, eta gainera sozializazio historiko horren gainean. Hau aspalditik dator. Oso, aspaldi egitek, ez da? Hau oso barneratuta daukagu. Hau oso barneratuta dago historian mendetan eta mendetan horregaitik esatu batzuk hain lasai hau oso naturala dela, eta horrela dela. Eta horrela, eta jaio garenetik besterik ez du entzun, ez da? Eta gogoan dut aurreko urtean martxoaren 8 Jule Goikotxearekin elkartu ginenean, berak nola esate zuen indarkeriak edo violentziak dimentsio desberdinak dituela, ez? Dagoela zuzena, askotan erdigunean jartzen duguna, baina badagoela materiala, badagoela estrukturala, eta badagoela simbolikoa, ez da? Eta simbolikoena azken batean hori da, atzematen ez den violentzia hori hain naturalizatuta, normalizatuta
begiratuta, beti esango dugu, normala da, norma, araua da, eta beraz hor dago, ez, zera. Baina, karo, simbolikoaren hor dago, ez da, violentzia zuzen eta materiala simboliko horren gainean eraikitzen dela. Eta azkenean kanpo guzti hori, ez da, milaka eta milaka urtetan egin den zibilizazio. Eta gainera, mendebaldeko kultura bereziki hortarako sona da, etengabe eta zehundaka eta milaka urtetan bere burua justifikatzeko, ez da. Bueno, Adan eta Ebatik azten bagara, esate baterako, baina, kultura judio-kristaua, Grezia klasikoa, Roma eta bar, eta azkanien mito bardinak direlako, berziklatzen doaztenak, baina mito bardina da, eta, emakumie beti, ederto, leku ezin bien, mito bat berreskuratuko diguzu? Mito bat, bere horretan azken urtetan bereziki ikono feminista bat bihurtu dena, eta niretzako ez naiz mitologia greziarrean aditua, baina egia da mitologia greziarra eta erromatarra behar bada izango delako estatua eta iruditeria aldetik edo gehien representatua izan dena, ni protagonista eta pertsonaia gehiagik ez ditut ezagutzen mitologia greziarrekoak, eta are gutxi hau emakumezkoak. Eta behar badagoen pertsonaiarik, begira, gaina, modernoak ikusten ari gara, esan nahi da, oso erreza dela ez... Hau medusa da. Medusa zitzegitea. Sugeak hilean, eta gainera ben normalean arketipo gaizto bezala, ez? Ni pelikula pila bat etortze zaizkit, La Sirenitako maltzurrak ere hileak ez dauka sugerik, baina representazio emakume gaiztoarena oso arketipo honetatiko abiatuta dago, eta karo ez, zer da medusa, mitologia greziarren egin behar dugu, atzeraino joango gara, pixkat, segia da, zer? Sugea lehen zuke, pero zuna bat sugea aurkit ere, eski azkenian dena da bat, ez da? Dana bat. Osak ez dira kasualidadez sortzen, beti dago razpixan, arrazoiren bat, eta helbururen bat. Da beti sugiek. Sugia eta makumia beti giztoak, eta... Beti lotuta. Eta gainera oso polita da niretzako, esan dozuna, zela doazen aldatzen da, dozen garatzen azkenen momentuan indartu egin behar direlako horiek, ez? Eta gero oso polita da, karo, greziar mitologia, ez du gehiagik kontrolatzen, baina, karo, oso judeo-kristaua gara, ez, ona eta txarra. Eta daude jainkoak onak eta txarrak. Eta, karo, justo ez Grezian, ez Roman, ez ziren ez onak ez txarrak, denak oso komplexuak ziren, ez? Eta gaur eguneko irakurketatik pixkat begiratzen da, Atenea, ez? Eta gartzen du Atenea jakinduriarena. Eta, jakinduriarena eta gerrarena eta estrategiarena, eta... Baina kentzen zaizkien belikoak diren ezaugarriak, eta gizonak berri eta Poseidon, Zeus, eta Marte, eta beste guztiak, eta zer den, garaiko interpretazio nola irudikatzen ditugun iraganeko kontuetan, ez da? Baina, Medusa kokatuko dugu, Nor da Medusa? Niretzako harri izan da, Medusa munstro bezala oso garbi neukan, baina, desde luego, nire bintzat ez zaidana iritsi da bortxaketa baten alaba dela, eta bortxaketa bategatik bukatzen duela munstro bat izaten, ez? Dela, bortxaketaren kulturaren justifikazio aintzinakoena topatuko duguna. Eta hau bereziki fuertea da, Medusa zen gorgona bat. Aizpa zituen, bi aizpa, esterno eta eurilae. Eta berazen hilkorra zen bakarra, gizatiarra zen bakarra. Kontua da berazen Atenearen oso zalea. Eta orduan Atenearen tenpluan, nahi zuen berak, tenplu zaintzailea izatea. Medusaren izena begira nola den zaintzailea esan nahi du Medusak etimologikoki begira nola lotzen diren pixka gauzak. Atenearen tenplua Partenoiko ama jainkoetan Atenea da ere garrantzitsuenetako bat. Eta kontua zen, bera Virginia, berriro ari gara emakume ona, gaitxarra, monjatxuean, zaindari egon nahi badu. Baina zen, Atenearen fan absolutua zen, orduan, antxet, eta kontua zen, omen zen oso emakume liraina. Ile zoragarriak omen zituen, eta orduan inguruko jainko ar guztiak omen zeuden seduzitu nahian, eta tartean Poseidon sartzen da, bere iruditeria ikusten badugu agurezar bat dela. Ez itxasoko jauna, agurezar bizarduna, Neptuno, Poseidon, baina enkapretxatzen da esango dugu, leku mitologia pixkat androzentriskoan seduzitu eta maite mindu, baina kontua da, ez Medusak nahi duela Atenearen sacerdotisa izaten jarraitu, eta orduan Poseidonek egiten duena da, Atenearen tenpluan bertan bortxatu. Bortxatu egiten du, aurdun uzten du, eta kontua Atenea aserretu egiten da, ze Atenea eta Poseidon nahiko etxaiak ziren, eta Ateneak, eta karon betikoa ez da, baina bortxaketetan, gaur egun ere epaiketetan hori ari garelako defendatzen, gure ez erruduntasuna bortxatzailearena, baizik bortxatua izan denak, benetan errurik ez duela justifikatzen ari gara. Kontua da Ateneak,
ofrenda horri edo ez, gaizki egite horri egiten duena da, Poseidon alde batera utzi, baina Medusa zigortzen du. Eta egiten duena da, bere doai, gizonen begiradan doai den hori guztiz kimatu dela, ile zoragarri hori suge bihurtu, eta gero, ez esaten da, begiradek akatuko balut, ez da, begiradek arrizko bihurtu, Ateneak zigortzen du, edozen gizoni begiratu ezkero harri bihurtzera, ez da. Eta bidaltzen du, los konfines, ez, horrela esaten dena baina, ze polita, harremanetan, beti da gizon erabakitzen duena, ez da erabakia biren artien hartzen, nik hau nahi dut, hau nirea da eta bar, ez da polita, ez dago aizpatasunerako inoiz tarterik, eta zuk bortizkeria jaso eta gainera zigortua zeu. Bueno, oso polita eta oso ondo atera zaie, 2000 urtera hementxe gauzelako. 2000 urtetan berdin egiten jarraitzen dugula. Hor badaude teoria desberdinak, zegero egia da, errelatuak ere, orain dela milaka urte eta mitoak eta errealitateak eta nahazten direnean, beti ere interpretazio egin bertzaie pixkat lekua, baina badago horradiz, Atenea bera momentu batean, damutu egiten dela, bizitza osorako zigortzen du, baina Gibraltarretik aurrera, mundua bukatzen den norabaitera bidaltzen dute, eta Atenea momentu batean garbatu egiten da, eta egiten duena da, Perseok akatuko du gero Medusa, baina Ateneak eskatzen duena da, batek Medusa akatu dezala. Ez da dila egon, historia guztian eta horrelako zigor batekin. Eta orduan sartzen da Perseoren figura. Eta orduan Perseo da, beste gerlari mitologiko bat, Medusarena joango da, Ateneak oso ondo erakutsiko dio begietara ezin diola begiratu, eta orduan Perseo oso beti agertzen da eskudo batekin bezala, ez da? Eta orduan behin burua mozten dio, burua moztuta, Ateneari eramango dio, baina bere burutik irtengo dira bi personaia mitologiko oso ezagun. Batetik Zaldia, Pegaso zaldi ezaguna, eta Krisaor, beste pertsonaia bat, ez da? Hau da, justu hau aurten oporretan ikusi ditugu irudi batzuk hau oporretan topatunen, onartuko dut gai hau oporretatik dakarki dela bueltaka, eta izan zela, estatu honi esker izan zela, pixkat gelditu nela. Nordau! Zergatik dauko leku guztietan, eta egia da, oso erresa dela representa, baina inoiz nik behintzat ez naukan horrela, ikono maila horretara, bortxaketa baten gehiago monstro bat, edo ez? Nik garai bat eukin aban, aspaldi, Unibertsitate garaian, bai egon nintzen mitologiakin oso liluratuta joaten nintzen Bilboko liburutegira, eta ez dut gogoratzen, ez dago bortxaketakin ez daban inundik inora lotzen. Nik, ez ma, zuk esan arte, ez dut jakin. Osa, lehenengo aldia entzuten dutena pixkat kontua bortxaketarekin lotuta Medusaren zera hori, bai. Hori da, egia esan, kurioso da, zegero hasten gara, eta igual mundu anglosa joian, New Yorkera joango garelako segituan, baina badago hau, badago da hainbazte feminismotik eta hartu izan da figura hau, eta buelta eman izan zaio, baina egia da niretzako ere oso berria den gauza bat dela. Lehen ikusten gara, herri ezberdinetan, dauden estatuak, artelanak, azkenien izan dalako, berrepresentatu dan, bitu, Istanbuleko... Hau da, Istanbuleko zisternak dira, hau da, arkitektoniko kire zoragarria, da Istanbuleko urak hemen zeuden, eta da estatua bakarra, beste guztiak zutabeak dira, baina hau dago eta buelta eman da. Hau da momentu batean Konstantinopola hartzen dutenean zerek otomanoek eta Istanbul bihurtzen dutenean egiten dutena da, honi buelta ematen diote. Baina dagoen simbolo bakarra da, Medusaren burua da. Gero beste badago, Dan Brownen inferno hor da. Azken estena. Pelikuleko eta liburuko bai, eta ikaragarria dara da. Abito, bestekoet ikusi. Eta gero dago beste oso ezagun bat Firentzeko Uffizi galeriaren aurrean, hau izango da ezagunetako badagoena, 16. mendekoa da. Eta hau kuriosoa da, ze da, familia horri, Medici familiaren inguruko boterea representatzeko horrelako beste irudi bat hause. Beste irudi hau. Eta oso importantea, ze azkenean iruditeria edo eskultura honetatik etorri dira, gainontzeko guztiak ere bai, ez? Eta gero igual aipatzearen ere, zenik hau ere ez nekien, baina Medusaren irudia bersignifikatua izan da historian zer, adibidez Frantziar iraultzan, askatasunaren simbolo bezala hartu zuten ere, bai. Orduan bada, figura bat behin da berriro representatua izan dena, eta gero zinean, esan dakoa, Sirenita aipatzen dut, baina filmen berrietan ere munstro bat bezala, akatu behar den munstro bat bezala, badauka egia esan, bai, pixkat beste... Zelan iristen gara berrirakurketa hori egiten, egia dalako, orain, eta segurazki orain, neube gazti hauten nintzen onela mitologiako kontuek irakurtzeko, baina hain normala zan, esaten nahi, batekin azarratuten da, eta hil, semearekin beste seme bat dauka. Dinot, olako ipuñak oso normal irakurtzen zuen. Baina bortxatu hitzan nik esatu zen aipatuko luketenik. En todo caso igual maite mindu zan, eta berak ez zuen nahi,
hola, beti ere ez dakizu pixkat, hola, bortxatu, nik ez dut uste inundik inora irakurri nabanik garai hartan bentsat, Medusaren mitoa. Hori da ba, etorduen, guk ja gaur egun badakigu bortxaketa batana, orduan bortxaketatik, erreibindikazio hori, esan didazuna, gaur egun, feminismoaren ikurretako bat, hori ere, enekia. Horri igual aipatzea erraz, igual badago autore bat, ez dudan izan oso izango, 1975 Helen Sixoux izeneko feminista frantses batek Medusaren barrea izeneko liburu argitaratu zuen, eta horre egin zuen, ardatza justo zuk esate zenuena, beste lekura ekarri, bortxaketa. Ez da inbeste, karo da, ezkenean ez, patriarkatuaren eskema patriarkala jartzen du erdigunean, ez? Eta hori buelta oso bat dator. Eta oin dator buelta oso bat, niretzako, pixkat gainera, hirietara gatoz espazioak, ez, orain jasoneka egingo duguna generoa eta hola, baina oso garrantzitsua izan da, New Yorken, Me Too, gogoan izango duzu duela urte batzuk Me Too edo ni ere bai, ez da, eta baterzere Harvey Weinstein produktorearen arira eta, Poseidon, hori da, Poseidon, bere boterea erabiliko duena, eta gainera emakume ezagunak, lirainak direnak, kontua da, estatu hau jarri dutela, parkea da, Collect Pond Park izeneko parke batean, temen ikusten ditugu rolak, alauta dela. Medusa dago eta gizon baten burua dauka. Zer da kontua, estatu hau dagoela justo Harvey Weinstein epaitu zuten epaitegiaren aurrean dago, eta dauzka bi bitxikeria, niretzako zoragarria dena, emakumeen kontrako indarkeria esaten dugunean normalean gizonetaz ez dugu hitz egiten. Da gizonak ere movida guzti honetan zein den euren lekua batzutan oso galduta ikusten ditut, esango nuke. Eta hau da, Luciano Garbati izeneko eskultorea, da 2 metroko pedazo de estatua badago, izugarria da. Ba oso gauza kuriosoa da, zebera momentu batean, etzen oso eroso sentitzen, mugimendu feministaren simbolo ikono izango zenare eskultura bat gizon batek sinatzearekin. Eta orden hor momentu batean egin zuena da, berak berkolokatu, berak gizon bezala, patriarkatuaren seme bezala, eta emakumeen kontrako indarkerian zeintzen bere lekua. Ba, hause bere autorretratua da. Berak bere burua kokatu zuen, bere burua, esaten gizon bezala, hausnartu beharra daukagu, zein den movida guzti honetan lekua, eta batez ere ispilu jokua egin behar dugu, benetan emakumeen kontrako indarkeriari dagokionen. Baina zalantzabarik, geuk egin behar dugu eta? Duari gabe. Geu gabiltz egunero ariketa hau egiten, barriro irakurtzen honelako ipuin bat eta beste irakurketa bat emoten, geu honetan jarrita gauzena, emakumeek ikaratzen dabilena, emakumeek mintzen dabilena, argi daukaguna, ez dugula hori nahi, ez dugula onartuko, ja hori ez dugula onartuko. Eta orduen, horrelako pentsamentuen kokatute zauz, eta ariketa hori egin behar duzu, zer esan horretan dabilen baten batek? Ala ere kuriosoa da, ze honek sortzen du transgresioa eta aurretik ikusitako guztien olaino ituta gauden, aurreko guztia normala da, eta hau zaten dugu, wow, kontxo, ez? Osea, behitu ze fuertea den inbertsioaren legea, ez da? Rol, sexu edo genero rolak aldatzen ditugunean, eta guztizola, eta mobitu, eta karo, mobitu egin behar dira. Mobitu egin behar dira, eta mobitzen ez diren bitartean jai daukagu, ez? Eta nik uste hor daukagula guk ere, hori Medusari begietara begiratzen hasi behar garela. Ze, ezurroiek behin da berriro sinistu ala, guk gaur korpuztu ala, guk ere mito hoien araberako gaude, ez? Da guk ere horrelako kasuen aurrean ere, eske 2000 urtetara oraindik leku berdinak transitatzen jarraitzen dugu, ez? Zerbait hori boterea, Eta jarraituko dugu sartzen printzak jasone besteak beste, arkitekturari buruz hitz egingo dugu proiektu bat, Golden Zazpia, baina emakume bat egongo da, aipatuko didazu arkitekto bat bebai, eta azkanien, bago ez txertatzen bestelako ikuspegi batzuk gure mundu honetan bebai. Ez ki, garbi dau, dala, feminismo dala gai bat, erabat transbertsala, ez da? Eta berbadaz, bai jaiotzen gara feminista, baina batzutan ez gera ohartzen alakoaten zerbait bizi dugun erarte, ez da? Eta, Ana Bofill Lebiri nolabait esateko hori gertatu zitzaion. Nik Ana Bofill Lebi ez naban ezagutzen naban Ricardo Bofill. Eta Ricardo Bofill behar bada ezagutzen dugu, bere semea Ricardo Bofill baita ere, Gonzalako eskonduta, Isabel Preslerren, eta Txabelikin, eta hori da. Gaitzek ez daki. Gaitzek Medusa badakin hor da baina. Bat onartu da banekiela. Bueno, Ana Bofill da, men ikusten dugun emakume hau. Bera arkitektoa eta da baita ere musikaria. Amaren gandik datorkio musikarekiko zaletasuna eta ofizioa, ze gainera bera musika konposatzailea ere bada. Eta aitaren gandik datorkio arkitekturarekiko zaletasuna eta ofizioa. Berak hainbat eta hainbat lan inditzu, baina esan daiteke dela intzindaria genero arkitekturan, ze 80ko hamarkadan eman zaban olako hitzaldi bat, pixkat gai hau
propio lantzen. Bera konturatu zalako, ordura arte eta gaur egun arte, praktikamente, hiriak antolatzeko modua, etxeak eraikitzeko moduan beti zabala gizonezkoen begirada. Gizonezkoen begiradarekin eta gizonezkoentzat eraikita zeudela hiriak. Eta horren beraz izan dartia horri bueltak ematen eta hor egun berak esaten du bere lana doala bideratuta hortara. Ez da berak egiten duena dela genero arkitektura eta ez arkitektura komertziala. Dana bala nundi datorkio, Walden Zazpi proiektutik. Anak beranaiarekin eta beste hainbatekin sortu zaban bere garaian 70ko hamarkadan arkitektura tailerra ero deitzu ziotena. Hor zeuden ez bakarrik arkitektuak, hor zeuden psikologoak, argazkilariak, poetak, eta hitz zuten zen hausnartu. Hausnartu, beraien helburua zalako nolabait esateko, bizitza edo mundu aldatu ez, baina bai gutxienez, hirigintzari dagokionean eta etxe bizitzari dagokionean gauzak aldatu elkar bizitza beste modu batera antolatzeko. Orduan, sortu zuten lehenengo proiektu izan zen Walden Zazpi. Hau da kokatuta Bartzelonan, San Just izeneko herritxo baten. Hau lehen zen zemento fabrika bat, Sanson deitzen zioten zemento fabrika bat. Lehenengo proiektu honen hasieran zauan, nahi zuten Madriden eraiki, Madrilen esan zioten ezetz, besteak beste, anak esan dabanagatik zialako katalanak eta gorriak, eta horren bota zituzten Madriletik, eta hemen gauzatu zuten. Eta proiektu honen aurretik, edo Walden Zazpi ulertzeko lehenengo 2 liburu ulertu behar dira. Alde batetik Walden, izeneko liburu bat, Turok idatzi zabana 1854an, eta, liburu honetan berak kontatzen du, berak bere bizitako 2 urte, 2 hilabete eta 2 egun pasatu zituen basoan. Walden izeneko laku baten ondoan, berak edekitako txabola baten. Eta horren bere esperientzia kontatzen du liburu horretan. Eta berak aldarrikatu nahi zabana zen, posible dela bizitzea gizarte industrialetik at. Naturarekin erabateko kontaktua eukitzen, naturak ematen digunetik bizitzen. Berak erekitako txabola baten, nahiz da jenderik ez euki inguruan. Orduan, berak kontatu zaban hori liburu honetan. 1854an. 1948an Skinnerrek idatzi zaban Walden B, que igual da ezagun haua. Skinner izan zen psikologo, filosofo, autore, asmatzaile ez dakizen bagauzen zitsun. Eta orduan, berak teoria bat planteatzen du Walden B liburuan. Olako utopia bat. Nun, aldarrikatzen dabana da, gizarte bat, bere helburua da jendea zoriontsu izatea, eta hortarako berak aldarrikatzen dabana, bultzatzen dabana, da teoria konduktista deitzen dana. Zertan oinarritzen dan hori? Batez ere da, uko egin pertsonak naturalki edo instintiboki dauzkagun, alako portaeraei, eta arauen bitartez eta errepikatzen dian portaeren bitartez lortu danen artean sortzeak gizarte bat nundanak zoriontsuak izango geran. Berak ezaban bilatzen desberdintasuna, bilatzen zabana zan desorekak ekiditea. Orduan, berak plantetzen zabana zan, por ejemplo, 4 ordu bakarrikan lan egin, eta hortik aurrera ja jendeak bere zaletasunei eskaintzea denbora, planteatzen zabana zan familiak ez izatea bakarrik odolekoak, hau da seme-alabak ere nolabait izateko zaintzea taldean. Ni berez teoria oso zale nahi, Auzo lana, teorian bai. Sozialista utopikoak eta ni berez oso zale naiz. Jarriko bagina, gizakia gaitasuna badit honetarako. Kontrakoan jartzen garalako, baina... Baina honen kontra daudenak pixkat esan dutena da, teoria konduktista hauekin pixkat mugatzen dela norbanakoan askatasuna. Ze azkenean itzen dizuna gizarte batek, edo boterean daudenak, nolabait esan, nolakoa izan behar zeran eta nola portatu behar zeran, ez da? Eta da utopia bat, oso zaila da hau lortzea. Bera proposatzen zaban. Lehenengo liburuan Waldenen Turok proposatzen zabana zan berak bizizan dakoa, hau da bere bizitza da, eta Walden B, Walden Txu hontan da pixkat teoria bat, ez da? Teoria konduktista bat, helburua da gizarte utopiko zoriontsu bat, jende guztiak itzen daban nahi dabana, nola esateko, ez da? Lege batzun barruan beti ere. Walden Zazpi zergatik? Walden Zazpi da, Walden B liburuan 6 komunitate aipatzen dialako, eta hau izango zen 7. Eta hauek inzuten izan zen, eraiki zona txiro baten, utzitako zona baten, olako hiri vertikal bat. Hiri vertikal bat, nun, 30 metro karratuko moduluak dauden, eta helburua da pixkat egotea olako lotura moduko ban espazio pribatu eta publikoaren artean. Hau da, bakoitza bere etxean dagoenean dauka bere espazio pribatua, baina era berean hor barruan dauka aukera guztia jendearekin komunikatzeko. Edifizio horretatik atera gabe.
Dia, 14 solairu, 454 apartamentu, 1000 pertsona bizidia horren barruan, daukate solairuan 2 gerileku, patioak daude, bere garaian bazauan taberna bat ere bai, denda, pixkat helburua zan olako, gaur egun igual gauza hoetara gehiago doituta, baina hau, 1975 ere ikizan. Autopistatik eta ondo ikusten da. Ikusten da. Eraikina oso nabarmena da. Bai, da olako adreilu gorrizko, da brutalismoaren barruan zartzen den eraikin potente bat, eta oso ikusgarrixa da. Eta, klaro, hauek sinisten zuten, nolait esateko... Bizilagun guaiak bakosun oso ondo da, hau. Baina, bitxu, nik lagun badaukat, hemen bizi izan zana, bai, bere gurasoa banatu zian, eta bere ama juntzan ona bizitzera, bere ama eta bere bi ahizpak. Eta berak esaten du, ara joaten zan jendea zala jende pixkat desberdina. Nolait esateko, denak zaukaten lehenaldi bat, eta lehenaldi horrekin nahi zuten puskatu. Hau zan, 80ko hamarkada, dibortziatzen eta orduan hasi zen jendea, eta orduan... Hango jendea zen, pausa? Desberdina, bai. Berak dauzka oso oroitzapen onak garai hartaz. Egisa da, eta hori Anabofilek ere aipatzen du, Anabofil gaur egun Golden Zazpi eraikinean bizi da. Golden Zazpi eraikina dauzkan kale eta galeriek dauzkate, poeta, atleta, jende diferente eta ezagunan izenak, emakumearen galeria ere badao. Eta horren Anabofile berak esaten du, emakumearen presentzia oso nabarmena dela Golden Zazpin. Eta nire lagun honek bai komentatu zian, ala zala, emakume asko zeudela. Eta emakume asko zeuden hain zuzen, besteak beste banatutako emakume asko bertara joaten zialako. Behar zuten azalako, harreman du, beraien egoera berdinean zeuden pertsonekin, nolait esateko, elkar bizi ez da. Eta horan berako oso oroitzapen ona dauzka. Kontua da, Anabofile, iritzezan momentuan, konturatu zen, arkitektura tailer horretan, bazauala kristalesko zabai bat. Zergatik, lehen esan dutena, jende asko ez du ezautzen Anabofil, ez da lotzen proiektu honekin eta beste proiektu askokin. Eta hor konturatu zen bera, hor hainbat eta hainbat hausnarketen ziala, baina bere bidea jarretzeko hortik atera behar zala. Orduan, hau bada pixkat, nolait esateko berarentzat izan zen helduleku bat, hemen hasi zen abiatzen pixkat bera generoarekin eta arkitekturarekin gaur egun daukan militantzia eta zera guztia, lehen esan dugunagatik, ezta? Batutan ez gera jabetzen gauzetaz bizipenak eukitzen ditugun arte, ez? Nolait esateko hor proiektu hortan parte hartu zen batek esaten zen bezala, eguzkia ateratzen ikusteko ez na egon behar gera, bai? Pixkat daola esaldi, metaforiko ba, baina oso esanguratsua nire ikuspegitik. Eta anak behin eta berriz errepikatzen da bana, ez? Gauzak ikusteko, lehenengo barrutik bizi behar dituzu. Eta bera esan konturatu, nundik nahi zan bideratu bere bizitza, pixka proiektu honetan parte hartu arte, ez da? Jasone Osoro. Hoxe. Ze gustara, Iraitza Agirre. Ze tarte ona. Bueno... Eskatu notatan matrikula bat gaur. Eskatu irteran Andrein Horiareri eskatu matrikula bat jartzien. Ze tarte ona, ze derra dan zuekin egotien eskak. Eskerrik asko, etortziarren, laster arte. Musika purtsu bet, dupla taldea disko berriarekin datorre, laizter, euren musika pur bat, eta volumena igotzen saiatuko gara euskarari. Somatzen ditut erromeriak edo zein herriko jasetan goizeko zazpiak arte luzatzen den komeria. Edo zer emango nuke trikipoteo baten truke. Espero izatea garaiz, jada burua galtzen hasia naiz.
Arantzan Tapia eta Leturia dupla taldeko gazteekin, duplaren disko barrirako badator Tapia be lan barriarekin, eta ia guzti lekua uzten dioguna osa hon. Naro, arratsaldeon. Arratsaldeon. Esan dugu, volumena igo behar diogula Euskarari tarte honetan, tarteka ez delako entzuten, tarteka ikustezinak direlako onelako lanak, egon badaudelako, noski, sortze lana badago, bizitza badago, Euskal Herrian, Euskal Esparruan, Euskal Kulturari dagokionez, baina Euskal Herriko hiritarrasko, herritarrasko ez dira iristen. Bai, hori da ikusi duguna, ez? Azkenean, naiz eta oso hurbil bizi, ez? Euskal kulturatik eta sortzaileengandik eta bueno, gainera, orain dagoen hori kultur sorkuntza guztiarekin, jendeak ez du entzuten eta ez du ikustezina saio hori, ez? Igo volumena, ikusten gabiltze, jardunaldia buruz hitz egingo dugu, eta hori apurtxu eta saltzera esatoz. Hirigunetako gaztiek, esan dugu, euskarazko kulturarekin duten harremanaz gogoete egin, hor kezka bat badauelako ustez, eta eskolari esker, eta hitz egin dugu askotan programa honetan bebai, ezagutza badago hizkuntzaren egon daiteke, erabilera ez doa ezagutzarekin bat, ez da erabiltzen, baina falta dana da, askotan erreferenteak, transmisio hori, jakin nortzuk diren, igual gazte batek oso gertu dauenak ez dakit bertsolaritza zer dan, esate baterako de bertsolari batek zer egiten duen. Bueno, bai, izan daiteke, ez? Eta hori da apur bat ikusi duguna, ez? Ikerketa honetan, ez dakit, ikerketa honen txinparta edo piztu zuena izan zen, ikusi genuela, irakasle batek, lagun batek esan zian, nire 5. mailako ikasleek ez dakiten orden Fermin Muguruza. Eta orduan esan, ai ama, zer gertatu da? Zer dakite, orduan, edo zer eman daukate euskarazko kulturaekiko? Eta, hala ere, hasi ginen japur bat hausnartzen eta gauzak ere, aztertzen, ez? Eta, ikusi duguna da, ezagutza badaukatela. Kontua da, gaur egungo munduarekin lotuta dagoena eta igual ez behar bestekoa, baina, Aurkezpeneko irudiak ikusten gabil, ze aizeako aholkularia zara proiektuaren arduraduna, baina horre ikusten ditugu, instituzioetako eta babesa badaukazuela, hau azkanien babesarekin eta orokorrean egingo dan jardunaldi bat izango dalako, unitate didaktiko batzuk bai aurkeztu, zein da plana esate baterako, jardunaldia zer da, nork parte hartu ala izango du, bestak beste, zabalik dauelako izen emoti eta parte hartzeko aukera dauelako, eta unitate didaktikoak eta esan dirazulako ikerketa batetik abiatu da, baina ja bidea daukan gauza bat bihurtu daudana. Bai, azkenean jardunaldia da, hori izan dako, proiektu handi horren azken lanketa edo borobiltzea egin nahi dugu horretan, ezta? Proiektua hasi genuen, aspaldi hasi genuen, ez? Lehenengo eta behin ikuspegi akademikotik egin genuen, Euskarazko kulturgintzaren transmisio tituloan hasi ginen, eta horrein bat ideia atera ziren, ez? Baina gero horrekin, hasi zitzaizkigun bebai, hasi ginen ikusten hor behar bat zegoela, erakundekin hitz egin genuen, planteatu genuen hausnarketa teoriko horretatik praktikara pasatuta ikastetxeetara jo genuen, irakaslekin egon ginen, behar hori handiagoa zela ikusi genuen, eta ibilbide bat egiten joan gara. Lehenengo ibilbide horretan... Ze ikastetxeetan egon zari, Naroa, bestak beste, jardunaldia Barakaldon izango da. Bai, hasiera baten Leioako 3 ikastetxeetan hasi ginen, DBH lauko mailan, edo DBH laun, eta gero horren ostean beste Bilbo handiko, Getxon egon gara, Portugaleten egon gara, Bilbon egon gara, eta orain justo Minasen Barakaldon gaude. Orduan hori, eurekin gazten gana jo genuen, gaztei galdetu genien, gure geneuzkan hipotesi horiek aztertzen eta moldatzen joan ginen, eta azken zatian edo, azken parte honetan egin duguna izan daia, pizkat praktikara pasatu eta nola eragin aztertu. Orduan, hor dago ikasunitatearen hori kontu guzti hori eta jardunaldiarena. Esango duguna, zuen hipotesiak gaztiekin egonda ze ondorio nagusiatarazten dituzten eta ze panorama dau, azkanien badalako,
izan dezakegun ideia bat, eta batzutan ideiak ere estatoz bat errealitatearekin, zer antzematen da, narua bertan egon da zeu, eta proiektuaren ardura aruna bebazara, eta gero esan dako, unidade didaktikoek zehazki zer izango dien, esaten gabiltzelako jardunaldi bat izango da Barakaldon, baina Euskal Herri osora zabaldu bali izango dana, eta jardunaldirako atiek zabalik gaian interesa duen edo norentzat da hau. Hori da. Bueno, a ber... Ze ideia ikastetxitan? Ia nondik hasi, bai. Bueno, pues egin genuen ideia orokorra atera duguna izan da, bueno, ikusten dugula haurtzaroan aurrek badaukatela euskararen munduarekiko lotura bat badagoela, lotura hori ematen dela, bueno, hainbat kanal daudelako, eta bueno, naiz eta aurre familiar daldunetako aurrak izan, euskerazko bizi munduak, beste mundu batzuekin batera, bere lekua badaukatelako, hor badaudelako ipuinak, hor badaudelako bizipenak, hor badaude hainbat kulturproduktu, gauza pilo badaude, umei begira, ez? Igual ez da idealena, baina hori badago, eta horrek badaukate, ez? Baina ikusten duguna da, bueno, pues denbora aurrera joan ala, eta helduaroan sartzen direnean, ba hori mosten doala. Baina mostu egiten da badagoelako. Ze gero, gu honetaz bizi gara, gure programa hau da, nahi dut esan, eta hemen txegauz, egunero gure urtietan, eta egunero daukagu zer eskainia. Nahi dut esan, karo, pirritxe eta porrotx iristen da, ipuin bat iritsiko da, baina zer gaitik, musika hau ez da iristen edo literatura ez da iristen, egon badagoelako, eta sekulako kalitatezkoa. Bai, hor zer gertatzen da, bueno, pues alde batetik, argi dago, helduen munduan euskarak zelako papera eta zelako lekua daukan, eta bueno, hori afera potolo bat da, eta bueno, hizkuntza politikekin, kultur politikekin, eta beste emakontuekin lotuta dagoena, orduan, bueno, gazteak azkenean horrekin, hortan murgilduta daude, orduan, bueno, mosketa hori hor ematen da, eta horretaz aparte kanaletan ematen da mosketa bat, ez? Ikusten duguna da, bueno, azkenean, aurrei begira, bueno, pues erakundek badaukatela eskaintza bat, ikastetxetan badagoela, familiak badago, azkenean jendarte mailako erronka bat da, eta garrantzia ematen zaio, baina, bueno, helduaroan ja beste gauza batera pasatzen gara, ez? Eta orduan gertatzen, bueno, ikusi duguna da, bi kanal azkenean geratzen zaizkigula, ez? Alde batetik, bueno, bai haurtzaroko lotura hori egiten dutela, eta gainera afektiboki indarra daukala, baina gara, helduarorako ja bere modu ez da praktikoa orduan jasotakoa. Eta momentu horretan daukatena da, alde batetik, hezkuntza formaletik jasotzen dutena, baina oso ikasgaiekin lotuta eta bueno, pues hor dagoen arlo guzti horrekin lotuta. Eskolarekin, aisialdi barik, segurazki asko divertitu barik, euskara klasien asignatura moduan inori etzaigulako gustatu. Hori da, eta hori izan dute. Euskaren mundutik utzien gustatzen zaiona ditza direla, ergatiboa dela, olako kontuak, ez? Bueno, pues bere ulertzekoa da. Bueno, baten batzuei gustatuko zaio, baina, bueno, literaturarekin lotuta, hizkuntza lenguaiarekin lotuta, eta beste konturekin lotuta. Baina hori, alde batetik hori daukate, eta bestetik badaukatena da, beste normaltasun batetik edo eurek egiten duten lotura jaien eremuan. Eta hori bai da importantea. Eta ez horren jarri den, bueno, hori, pues, musika eta hori hortik ailegatzen zaie ere. Eta eurek egiten dute, hautatzen dute, ez? Baina segertatu da, bueno, pues orain jaietan bebai, pues osasun krisi edo pandemia honekin, moztu direla. Eta orduan kanal hori moztuta geratu da. Orduan geratzen dena da, azkenan ikastetxeetakoa batzuentzat euskararekin daukaten lotura bakarra ikastetxean da. Orduan guk zer egin dugu, ikasunitatea laguntza sume bat da, ez? Osa, planteatu duguna da, bueno, dagoen aritsu hori aprobetxatuz, ikusiko dugu, planteatuko dugu, tresna bat horrera egiteko. Horrek zezan nahi du, konponduko dela kontua? Ez, ze arazoa dira kanalak behar direla. Bai, eta orduan behar dena, arnazgunetatik, bai, eta euskal kultur sorkuntza dago leku horretatik, gazteengana periferiara llegatuko diren kanalak behar dira. Eta referentziak behar dira. Zeure gertatzen zaien ere oso arrotzak egite zitzaizkiela, eta referentziak behar dira, azkenen hor daudelako, baina ezagutu behar dituzte, ez? Orduan hori da dagoen, orduan. Guk egin duguna da, aprobetxatzen ikastetxeetan dagoen lotura hori, tresna bat sortu dugu. Eta tresna hori da, bueno, batetik, hausnarketa bultzatzen du, baina ez doa beste igual euskara bultzatzera, helburua ez da euskara bultzatzea, baizik eta euskararen mundua ezagutzea, ez? Askotan tematzen gara, euskara salbatu behar da, euskara maitatu behar da, euskara gura altxorra da, bale, baina, bueno, guanetan ez goaz horretara, ez? Goazena da, bueno, pues baitu euskara mundua zer den, atea apur bat zabaltzen laguntzen dizugu, zuk ikusi sartu nahi duzun, ez?
bueno, hori da saiatu garena edo laguntzatxo hori ematen eta aprobetxatzen testuingurua, ikastetxeetako testuingurua. Unitate didaktiko hori izango litzateke, oso zaila dalako egiten bebai, Claro, horren beste ari mutur eta horren beste gauza kontu edalako, azkanien, transmisioan ikusten den utxune hori, ikusgarri egiten, ez dagoena begizen aurrien, ez da? Erabiliali izango da, esaten nuena, proiektu puntual baten sortu dalako, baina hau ja, erabilgarri izango da, zelan du ez pausuek, Naroa, orain, epe laburrera jardunaldia daukazuelako, nor joango da horra, eta gero ze bide egin nahi zuen egaz danagaz? Bai, ikasunitatea, astelenean inprentan sartuko dugu, badaukagu sortuta, eta hori ikastolen elkartearekin batera gainera landu dugu. Azkenean, basaiatu garena da, berez, gaiaz kontrolatzen duten horiek elkartzea, ez? Gu ideia orokorra bota dugu, baina bai nahi duguna da hori, alde batetik hori dago hor, eta orduan asmoa da, doako izatea, ekatik zabaltzea, eta nahi duenak erabili ahal izatea. Orduan, espero dugu erabilgarria izatea. Eta gero bestetik, bideo honetan, 2018-tik ona, egin dugun bideo honetan, atera zaizkigun ideiak, sortutako, esandako hasierako hipotesi guztiak lantzeko, eta orain, egin dena jasotzeko, guk hau planteatu dugu, baina azken hilabetetan, jardunaldi, eztabaida, gauza pilo bat eman da, justo transmisioaren inguruan, eta gai horren inguruan. Orduan, gu saiatu gara, gure azken aletxoa ematen, ez? Eta aletxo hori da, erabaki dugula, azkenan periferian kokatzea, eta gainera, askotan Euskaldunon imaginariotik guztiz kontrako lekuan kokatzen den leku batera eramatea, ez? Esan dugu, Barakaldora eramango dugu. Euskararen ertzak, ez da? Esaten zabiltziena. Bai, azkenean, ertzoiek ez dira, hain fizikoak, ez dira mapa batekin zerikusia daukatenak, gehiago dira simbolikoak eta kognitiboak, ez? Eta guk ikusi dugu, igual, zentru berriak sortu behar ditugula, ez? Eta fokoa jarri behar dela, esan duguna, gu joan gara, Barakaldora joan gara, eta zergatik, uste dugulako, azkenean, Euskaldun gehienak hiriguneetan kokatzen garelako, eta Euskarak eta Euskararen munduak eta aurrera egingo badu, bertan eragin behar dugulako, orduan, ikusten gabiltza, zaren 26 arte, izen emoteko aukera, nok emon izena? Edo zeinek? Edo zeinek. Interesa daukan, jende guztiak eman dezak izena, berez hori da, hori kontua, batez ere igual gazteekin lan egiten dutenak, gazteaiek beraiek bebai, eta hori da, honetan volumen hori igotzen, parte hartu nahi dutenak eta horretan dabiltzanak. Eta, ez goaz ere segurenik erantzun pila bat ematera, galdera asko izango dira, baina, aurrera begira ere sortuko dugu hausnarketarako eta bidea emango diguna, ez? Bai, eta behintzate pausuz pausu hasi bide honetan bebai, bide danak lehenengo pausuarekin hasten direlako, eta bada irien daukaguna eta bada ondorio bat askotan iristen garana geu bai edo zein elkarrizketetatik. Ze pasaten da, transmisio horrekin edo. Gustatu zait gainera, nola hobeto euskara eta euskarazko kulturaren transmisioa eta berrartikulazioa, gustatu zait. Hitza hori dalako segurazki, ez da? Bai, hori da, oinarria. Artikulatu barriro. Bai, eta hori da, oinarria. Azkenean, guk gazteei, gaztei, eta ez gaztei, zehari gara gazteetan zentratzen, baina hiritan orokorrean hitzagin dezakegu, ez? Azaldu nahi digu zer dagoen, baina benetan aurrera egingo du eta baliagarria izango da, eurek berkokatzen gai badira, eta euren bizitzetan kokatzeko gai badira, eta eurentzako baliagarria bada. Orduan, berartikulazioaren hortik, ez? Baliagarritasun horretatik kokatuta. Orduan, ia. Ia, esan dako, volumen igo euskarari eta tarteka espada entzuten ikusten zein badan, mai gainera ekarri eta begien aurrean jarri. Esan dakoa, azkenien hasi ginelako ezagutzat erabilera kontuekin, baina iruditzen zait dikotomia be badue hausten, Naroa eta Baguez ikuspegia zabaltzen, ez talako matematika udan abez. Ez. Baina sortea dauen, Naroa eta behintzet lanerako badau zeregina, eta danok hemen parte hartu dezakegu esandako eta lagundu, eta bakoitza bere zereginetik, eta geure lanetik bai, dagokiguna, geuri bai, edabidei esate baterako. Bai. Naroa Jauregi zuri, eskerrik asko, etortziarren nagoz ahora? Bale, eskerrik asko zuei, aukera emateagatik. Eskerrik asko txeko guztiei, hor txegotiarren, atxalde ona pasa, laster arte, bihar arte agur.